Jonas Bosbutas lituaniarra eta Simu Wang txinatarra puntuazio berdina lortuta bilakatu dira Arrasateko akordeoi jaialdiko lehiaketa nagusiko irabazleak. Akordeoia maite duten musikasalendako astebukaera ederra izan da, Arrasate doinu ez bete baitute Euskal Herriko txoko ezberdinetatik zein nazioartetik etorritako artistek. Eta aurten Arrasate hiria nazioarteko lehiaketako garaileak izan dira Jonas Bosbutas eta Simu Wang exaekuo irabazi dute eta txapelketa nagusia. Garaiek emozioz beteta hartu zuten garaikurra Amaia Antzokian. Sare honek esanei handia du niretako. Akordoi jole garen guztion ametsa da Arrasateko lehiaketa irabaztea. Ez da bakarrik nirea. Ore handia da lehiaketa honen historiaren parte izatea. Beraz, oso zoriontsu nago. Ez nuen espero, eta oso zoriontsu nago. Lehiaketaren maila oso altua izan da. Aurretik txinatar baten batek ere irabazi du sari hau, baina gutxik. Ni hirugarrena naizela esango nuke. Oso zoriontsu nago. Nazioarteko bigarren Arrasate hiria akordeoi eta ganbera musikako lehiaketari dagokionez, Jessica Reisek eta Maria Benitezek osatutakoa baduo taldea izan zen garaile. Gainera Poloniatik etorritako Txlap Anguatzik duo taldeak eraman zuen epaimaiaren aipamen berezia. Bestalde Gipuzkoako 55. lehiaketan haur mailan lehenengo saria Francisco Javier Jaso Ebagigarrek eskuratu zuen. Gazte mailan lehenengo saria Urtzi Larrabeiti Zuberok eskuratu zuen eta senior mailan lehenengo saria Gabriel Dominguezek irabazi zuen. Ospos elkarteko Maria Zubimendik akordeoiarendako eta musikariendako Arrasate zeinen garrantzitsua bilakatu den azpimarratu zuen. Bai, oso asteburu intentsua eukideu. Aipatu da bezala sari banaketan, jaialdian alde batetik atzo ikaragarrizko parte hartzea auki genuen 370 parte hartzaiekin, eta izugarrizko lana izan zen, baina guztua gaupetan oso ondo atea zalako. Eta, Arrasate hiria nazioarteko lehiaketai dagokionez ere, bakarlarian mailan izugarrizko lehia egon da, eta oso gutxitan gertatzen den zerbait gertatu da lehenengo saria exekuo izatea, banatua izatea, eta hori bakarrik gertatzen da puntuaziotan enpate sistematiko bat baldin badago. Orduan, oso interesgarria eta oso hunkigarria izan da edizio hau. Bai, hori da, azken finean gure lehiaketan, nazioarteko lehiaketan batez ere filosofia da, akordeoian errepertorioa garatzea, akordeoiantzat idatzitako baitare obra originalak eta repertorio originala sustatzea, eta nik uste referente bihurtu dela hainbeste urteren ondoren, eta gaur egun esan dezake mundu mailako lehiaketain inportatenetariko badala beste batzun artean. Eta zapatuan urteroko harrera berezia egin zien musikariei Arrasateko udalak. Pleno aretoan akordeoi doinuak entzuteko aukera ere izan zen Bela Britzin alemaniarraren eskutik. Maider Morraz alkateak ondo etorria eman zien jaialdiko epaimaikidei, akordeoi jolei eta haien zenidei, eta Auspos elkarteak bestetik Arrasatek akordeoiaren zabalkundean eta garapenean duen garrantzia azpimarratu zuen.